Lurraren eta gizakiaren arteko harremana mendetakoa izan da historian zehar. Lehorteak eta urak, haizeak eta eguzkiak, baina bereziki ardien elikadura, bizitzako oinarrizko elikagaien produkzioan eragina dute. Euskal Herrian mendiak eta larreak artean ekia gaztandegia bezala ezagutzen den lekua da. Eta bertan, izabako bazka freskoetan, esne gozo eta kalitatezkoa sortzen da. Han, esnearen historiak eta tradizioak elkartzen dira, eta Piriniotan ikasitako jaiotasuna gazta bihurtzen da. Ekiako gaztandegian, Izaba herrian, modernitatea eta tradizioa uztartzen dira. Eta horrek gazta bakoitzari zapore berezi bat ematen dio. Naturaren erritmoan hazi diren ardien esnearekin egindakoak bakarrik. Artisautza xume bat da, arbasoek transmititutakoa, baina indartsu eta benetakoa. Gaur egun, 4 lehengusuek hartu dute erreleboa, baina errezeta ez da aldatu. Gaur, nola egiten da saioan, ardi gazta bat eginen dugu. Armairoko argazkien barrean mila gauetako hotza gordea estalitako egia triste. Ekia gure gaztandegia da. Berez ekia 30 urteko ibilbidea dauka. Lehen Uztarrotzeko herrian zegoen, baina duela 4 urte, 4 lehengusu artean erabaki genuen enpresa berri bat egitea eta gure osabaren enpresarekin jarraitzea. Azkenean hemen Baiaran lan egiteko aukerak oso murritzak dira eta azkenean izan zen aukera bat oso ona. Zeren gu hemen beti bizi izan gara, orduan gu hemen bueltatu nahi genuen, zeren gu 16 urteekin Iruñera ikastera jaten gara. Eta beti izan dugu buruan ona etortzea eta ateratzen aukera eta zerbait txikitatik ikusi dugun zerbait izan da eta orduan aurrera egin genuen. Gu hemen esne gordinarekin egiten dugu ardi gazta, Erronkariko denominazioan gaude sartuta, estatuko lehendabiziko denominazioa izan zen, ja 50 urte dituena, eta gero gaztazarra eta gaztanbera egiten dugu gure enpresa. 3 produktu hauek dira gureak. Gure izango zen gehiago produzio industrial bat, baina ez zain industriala. Gu gaude tarte batean. Ez da tradizionala, ez dugu borda batean mendian egiten, baina ere dena egiten dugu eskuz, zapiz eta metodo pixkat artesanalekin egiten dugu. Gaur egun gaude 4 lehengusu, 4 sozio gara, eta hori, gu 4 lehengusu. Gu normalean esnea 6 eta egoizeko 6etan jasatzen dugu, eta 6:30 jazten gara martxan, eta gaztaen prozesua gutxi gora bera bukatzen dugu arratsaldeko 4etan. Baina ez da bakarrik bukatzen, zeren gatzuran sartzen dugu gazta, eta hurrengo egunen atera behar da. Eta hurrengo egunen atera, eta gero 4 hilabetez egon behar da kamaran. Gu ere egiten dugu gazta zarra, gazta oso onduekin egiten dugun produktu bada. Oso gainean eta ardo on batekin jaten da normalean, eta gaztan bera hemen Erronkarin tipikoa da eztia edo azukrarekin jatea. Eta gaztan bera bada sueroaren prozesu bat. Sueroa gero ikusiko dugula, ateratzen dugu esnetik eta 6 orduz izaten dugu sukaldatzen eta gaztan bera egiten da. Orain hasiko gara gaztaren prozesua ikusten eta utziko zaituzten ere lehengusuarekin. Ze irakasten dizuen. Gu hemen egiten dugu ardi gazta, bakarrik daukagu ardi esnea, dela egiten dugu esne gordinakin, eta gero gazta ondatua dira. Orduan gu jasotze dugu goizeko 6etan esnea, gordina, deskargatze dugu, eta horren gabe berotzen ari geha, joa botatzeko, jaso berri bota diogu lizosima eta fermentuak, lizosima dela bakteriologiko bat,
esnearengan, eta fermentu dira bakteriak laktikak. Orduan gaude prozesuan dena nahazten, berotzen eta temperatura egotzen kojoa botatzen. Bale, gu esnea jasotzen dugu gutxo gora bera, pues lau, 5 gradutan, gutxo gara era, eta igo behar dugu 30 gradu arte. 30 gradutan botako diogu kojoa, pararemos la maquinaria, eta ja gero beste prozesuan. Eta hau da, kuba bat, holandesa, tipoa, bale? Dela baino maria, osea, berotzen da urarekin, eta hau egunero, lantaran. Pues hau da, pH-metro bat, honekin behatzen dugu temperatura eta pH-a, bale? Kojoa botatzeko, pues hemen egon behar da 30 gradutan esnea, eta behin 30 gradutan izan da, pues, botatzen dugu kojoa, utziko dugu minutu bat ez dena nahaztea, eta helduko dugu makina, kojoa bere lana egiteko. Eta behatzi bi, faltako dira oraindik minutu pare bat. Hau da, temperatura eta pH-a. Orain bota dugu koajoa, naturala, bale? Nahazten ari gara orain minutu bat edo 2 minutu, eta koaja egiten duena da azkenean esnea koajatu. Koajoa ateratzen da arkumen 4. tripatik, eta egiten duena azkenean da esnea koajatu, eta gero hurrengo pausoa izango dela ja gasura eta gazna bereiz. Horrek itzen nahi gara nahazteko palak, eta jarriko ditugu lirak, bale? Hau izango da gero, mamia edo koajoa, pues, apurtzeko, txikitzeko. Horrela ikusten dugu koajoa hasi dela belana egiten, bale? Behatzarekin behatzen diogu, eta horrela egiten duenean bakigu hasi dela ja mamia sortzen. Orduan, momentu hortatik, osea, hasitatik momentu hortara, gero denbora bikoitza izan behar dugu holaxe. Eta gero hasiko garaia lirekin mamia mozten, eta orduan hasiko da gasura eta gazta bereizten. Orain jarri ditugu martxan lirak, bale? Lirekin egiten duguna da mamia moztu. Mamia mozterakoan egiten ari garena da materia grasa eta proteína gasura dela bereitu. Eta horren bidez, gero aterako zaigu gasura dela proteína eta matoia dela grasa. Eta matoia izan behar da gero, gazta izango dela. Horrein miratzen diogu gutxi gora bera granoa, tamaina, bale, dagoela itxirio bat baino txikiagoa, pizka gehiago, pizka txikiagoa, orduan daukagu ja. Así que orain lirak kendu eta berriz palak jarri nahazteko. Hau egiten dugu gutxi gora bera 5 minututan. 5 minututan apurtzen dugu mami osoa, eta orain ja nahaztera eta berriz temperatura egoera.
Hau da, orain bereizten ari gara matoia eta gasura, bale? Lehendabiziko bereizketa izan da Kuban, eta orain, ja, dena bereiztuta dagoenean, hemen strainerrean egiten ari garena da gasura kendu eta bakarrik matoia utzi. Pero matoia gazna izango delako. Egiten ari garena daia gazta moldetan sartzen, bale? Hau da matoia, ja gasura guztiatea dugu, eta hau ja gero gazta izango dena. Hemendik prentsara doa. Hemen sartzen ari gara gaztak prentsan, prentsan lortzen duguna izango da forma ematea, oraindik daukaten gasura kentzea eta pH-a jaistea. pH-a da garrantzitsuena, gero eman diogu, gaztaren balio asko, la acidez eta gauzak. Eta orain egiten dugu hau, tapak eta gaztak, zuzen egoteko eta salto ez egiteko edo, ongi ateatzeko. Egunkariak mugitzen eunkaria, kapitalak zehazten du zer den egia, zer den gezurra, iruzurra, iruzorri. Iruzorroak aberazten herriaz, langilea esprimitzen atera artezukua, produkzioaren indar... Orain etorri gara prentsatik, eta ditugu gaztak, eta hauek orain sartzen ditugu salmueran. Hau da, ura gatzakin, gazta gatzatzeko, eta hauek bi aratako ditugu. Kiloko gaztak gutxi gora bera daude, MH, M8 ordu, eta ertainak eta handiak 24 ditugu hemen gatzatzen. Gutxi gora bera, gazta kilo bat, egon behar da 10 ordu. Hau da Oreo kamara, hemen ekartzen ditugu gatzatu ondoren, hemen egonen dira 9 egun inguru, eta hau da, kamara bat dagoela, gutxi gora bera 11 gradutan, 70 ezetazun inguru, eguneko ezetazuna, eta hemen egiten da azala, lehendabiziko azala. Orduan, ateratzen ditugu gaztak, zuzenean ona, hurrengo egunean buelta eman da pasatzen dira ona, hurrengo egunean ona, ematen dizkigu 4 buelta, eta 4 buelta eman ondoren, joango gara ja ondatze kamarara. Behatze egun da bakarrik azala egiteko. Behin azala eginda, joan behar gara ondatze kamarara, eta han 4 hilabete gutxienez egon behar dira ondatzen. Gure bizitzen muina bihurtzea salkaia, kontrolatzen dute telebista eta irrati, baten bat iruditu direla Illuminati, hortara heldu gabe munduaren jabe dira, pasati, jokatzen dute donon datoz gure herrira, naziarteko burgesiaren ordezkari, alban dituzte larik mila kazaindari, ari gelditzen ez baditugu adi, Da, ondatze kamara, hemen igoko genuke, egotzen ditugu gaztak, Oreo kamara bukatzeakoan, 9 egun horien ondoren, igotzen gara ona, hau da ondatze kamara, eta hemen izango ditugu gutxienez 4 hilabete. Hemen izango ditzateke, gaz bat, gazta isurarekin, garbitu beharra, gero dendera jaisteko, ateatzeko, eta hau izango litzateke gazta bukatuta. Guizaten ditugu 4 hilabete gutxienez, zegu erronkariko gazta, erronkariko denominazioa izateko, baldintza bat da 4 hilabete ondatutak egotea.
daude baldintza gehiago, baina, bueno, haietako bat eta garrantzitsua hau da. Osea, Erronkariko gaztan dena azala naturala da eta garbitu gabe. Gu egiten duguna da, hemendik atera, lixunak kendu eta zuzenean dentara. Lehen gaztak gaztei lixuna eskustetzen zieten, lase, baina, bueno, gaur egun ja makina daude, orduan hau da gazta garbitzeko makina. Hori da bizatzeko timbrea. Bueno, tolase bateak gotzen ja, garbi-garbila, eta zuzenean ja, dendara edo salmentarako. Armak pausatiak bake birian, kundenak betiak, takuiak betian, jujiak adosten jan batek ez estatzen, bihotzik gabe gizon batek jabakitzen, errabakitzen ianak, bestik benosuiago ez du ikusten ezak, hau baia berratxenetan, bestetaz putitzen, gure herriatako borrokatu ziren, egin nuen opreso direnak. Bueno, hemen gazta moztu dugu, bale? Erronkariko denominazioaren beste baldintza bat da gazta begiak izatea. Eta orain, pues bueno, eskaera baten adibidea jartzeko, pues eso, poltsan jartzea. Vas ahora al vacío de campana, ditzen dena. Egin nuen opreso direnak askatasunaren zain, herria ziekin besalkada handi bat, gure herriatako borrokatu ziren. Egin nuen opreso direnak askatasunaren zain, libratu hartin ozier pentsatzian, bihotza espantzaz bete begatzian, zien zain beti, beikira heben, da zien harrima beti ditxenitzen. Erronkariko jatorri izena izan zen estatuan eman zen lehendabiziko marka, ia 50 urte ditu, eta beraien baldintzen artean bada erronkarin soilik egin daiteke marka hau, gutxienez 4 hilabeteko gazte izan behar du, azala naturala izatea, eta guk balorean jartzen dugu gure marka, zeren nire ganaderia estensibo bat zaintzen du, eta guri izena, uste dugu izena ematen digula eta besteengan diferentzia bat izaten dugula. Azkenean jendeak erakartzen du ona, jendeak badaki, azkenean esan dudanez 50 urteko marka bat da eta jendeak nahiko ezagutzen du. Eta hemen Euskal Herrian soilik Idiazabal daukagu. Idiazabal uste dut osotara ia 150 gaztandegi dira eta gu hemen Erronkarin soilik 4. Orduan, nahiko txikia gara. Gure herriantako borrokatu ziren, egin nuen opreso direnak askatasunaren zain, herria ziekin besalkada handi bat, gure herriantako borrokatu ziren, egin nuen opreso direnak askatasunaren zain, herria... Baina ikusi duzu nola egiten dugun gazta hemen gure gaztategian, zerotik bukaeraraino eta gonbidatuta zaudete etortzera. Urtean zehar denboraldi batean egiten ditugu 20.000 kilo gazta inguru. Orain hasi gara irekitzen pixkat interneten bidez gazta saltzeko, baina batez ere Nafarroan eta hemen Etxotan son Aragoiko ondongo baiaretan ere saltzen dugu. Gazta jatera gonbidatzen zaituztet, ni uste dela produktu bat edozein momentutan jan dezakezula, saltzeko, bazkari baten ondoren, afaltzeko, orduan, gazta kontsumitu. Ardi gazta bat, zerotik bukaerara, zeren benetan nork ez du gazta gustuko, hau bai pekatua.